Bere buruari jarririko osoko emendakina bezala kalifikatu du Patxi López PSeko idazkari nagusiak Eusko Jaurlaritzaren jokabidea. Inolako babesik lortu gabe eta euskal premiei bizkarra ematen zion aurrekontua eskuan zuela, alderdi jeltzaleak porrot nabarmena jaso duela adierazi du lehendakari ohiak. Erabaki hau gobernuaren porrotaren egiaztapen argia da. Gobernu abertzaleak ez du beste taldeekin akordioak lortzeko borondaterik izan, ez du negoziatzeko borondaterik izan. Eta denbora gehiegi galdu dugu. Oposizioari errua egostearen jarrera erabat arduragabea dela uste du Lópezek eta ukatu egin du PSeren aldetik zigor erabakia izan denik aurrekontuak ez babestearena. EAJak herria aldatu egin dela asumitu beharko lukeela adierazi du Lópezek eta aniztasunari erantzunez akordioak bilatzeko jarrera izan beharko luke Urkulluren gobernuak. Horren ordez, bakarrik jokatzeko joera irmoz jarraitzen dutela leporatu dio PSek. Oraindik ere paktu handietarako prestutasuna adierazi du Lópezek alere, beti ere eskakizun minimoak errespetatuz gero. Zerbitzu publikoen defentsa, administrazio bikoiztasunen baztertzea eta fiskalitate eraldaketa. Erreforma fiskala, herri antolakuntzaren erreforma, ekonomia eta enplegua sustatzeko plana, eta oinarrizko zerbitzu publikoa mantentzeko plan bat. Sozialistok akordio hauek lortzeko prest gaude, baina gobernu abertzalea martxan noiz jarriko zain gaude. Gobernatzen jarri dadila eskatu dio Urkulluri, zeren lehendakari ohiaren hitzetan argi dago euskal errealitatea duela 6 hilabete, baino txarrago dagoela. Horrela, sozialisten aburuz 2013a galdutzat ematen da aurrekontuak luzatu ondoren 2014a hobea izan dadin lehiatzeko erronka plazaratu dio Lópezek Urkulluri.